Bueno, bideo honetan ikasiko dugu zelan kalkulatzen den matrize baten heina. Heina erderaz deitzen da rango, inglesez deitzen da range, askotan agertzen da, izango da etengabe erabiliko dugun tresna bat, matrize bat heina badaukalako garrantzi geometriko eta algebraiko handia. Baina bideo honetan helburu bakarra da jakitea zelan erabili gauzen metodoa matrize baten heina ezagutzeko. Matrize baten heina beti izango da bere dimentsioaren berdina edo txikiagoa. Kasu honetan, matriz honen dimentsioak dira 3x3, 3 lerro eta 3 zutabe ditugulako. Beraz, honen heina beti izango da 3 edo txikiago. Hau da, 3 aukera daude, izan daiteke bere heina izatea edo bat, edo bi, edo 3. Ezin daiteke 0 izan. Hori da, argi izan behar dugun lehenengo gauza. Zer da egingo duguna? Gure helburua metodo honetan izango da, hemen agertzen diren 3 zenbaki hauetan saiatuko gara 0ak lortzen, eta behin hori lortu dugunean, bakarri begiratu behar dugu gauza bat jakiteko zein den heina. Beraz, gure helburua da 0ak lortzea. Horretarako, lehenik eta behin lortuko ditugu 0ak hemen, ez dut bat jarri nahi ez erratzeko, baina lehenik eta behin hasiko gara karratuetatik, hemen lortu behar ditugu 0ak, eta orain salduko dugu zelan lortu daitezken, eta ondoren hemen lortuko dugu. Eta beti orden berdinean ez liatzeko, bale? Badaude modu ezberdinak egiteko, baina saiatuko gara beti orden berdina mantentzen. Beraz, hau lortzeko, hau ondo. Deituko dugu gure matrizean, lerro bakoitzari deituko diogu F1, F2 eta F3. Lehenengo lerroa F1, bigarrena F2 eta hirugarrena F3. Kontua da, guk matriz honetan zenbait aldaketa egin alditugula, eta horregatik lortuko ditugu 0ak, zenbakiak ezen dira bihurtu beste zenbaki batean edo nala nahi ere, egin ditezke zenbait bihurketa, hau da, antzeko matrizeak lortuko ditugu, eta matrize horien heina berdina izaten jarraituko du. Hau da, azalduko duguna izango da, zeintzuk egin behar diren transformazioak matrize honetatik abiatuta beste matrize batzuk lortzeko, eta matrize horien heina berdina izaten. Orduan lortuko dugu azkenean matrize bat, esan bezala, izango dituenak 3-0, ikusiko dugu hor erraz zein den matrize horren heina, eta ondorio jakingo dugu matrizearen heina zenbatekoa dena. Zer da egin dezakeguna? Engoratuko duzuenez ekuazio sistemak egiterakoan, badago modu bat ditzen dela laburtzea, zeinetan nik hartu dezakedan ekuazio baten balioak, koefizienteak biderkatu biderekin, bestearekin batu, eta horrelako gauzak. Funtsa berdina da. Hau da, nik egin nahi dut F2-ren nolabaiteko transformazioa, eta transformazioa denez jarriko dut F2'. Eta nire helburua da hemen 0 bat lortzea. Eta bakarrik jolastu dezaket F2-rekin eta F1-ekin. Orduan, zenbakiak bakarrik batu eta egiten dira goian, orden berdinan daudenekin. Hau da, bi hau bakarrik ere egiten du bat honekin, bat hau bi honekin, eta 3 hau bat honekin. Bat eta 3 zer gertatzen zaien berdin zaigu. Gure helburu bakarra da bi hau 0 lortzea. Eta horregatik jolastu dezakegu bakarrik hemen dagoen bat honekin. Zer da egingo duguna? Nik bat bider bi egiten badut eta gero ken bi egiten badut, hau 0 bihurtuko da. Beraz, F2' izango da. Biderkatuko dut bider bi, lehenengo funtzio osoa bihurtzen da bi, lau eta bi. Eta gero egiten dut haien arteko genketa. Minus F2. Modu honetan lortuko duguna da urrengoa. Zer da hemen gertatu dena? Fijatzen bazarete goiko zenbakiak. Hau da, F1 berdin mantentzen da. Hau da, bigarren honetan dagoen F1'. Izango da F1. Nola beti izango denez horrela, ez da berrezko idaztea. Eta hemengo zenbakiak blokeatuta daude nolabait. Hau da, zenbaki hauek berdina dira. Hau eta hau. Hemen daudenen berdinak dira. Oso ondo. Aldatu duguna da, bigarren lerroa. Eta horretarako egin duguna da, bi aldiz biderkatu lehenengo hilara, horregatik jartzen du, bi aldiz lehenengo zenbakia, bi bider bat, ken F2. Ken behan agertzen dena, bi bider bat, ken bi. Baina hau errepikatu behar dugu elementu guztekin. Hau da, bi aldiz goian dagoena, ken bigarrena, bi aldiz goian dagoena, ken bigarrena, bi aldiz goian dagoena, bider bat, ken bigarrena, minus 3. Modu honetan, lortuko duguna da, hau 0 izatea. Eta besteak, orain kalkulatuko dugu, baina berdin zaigu.
Eta gauza berdina egin behar dugu honekin berriz ere hemen 0 lortzeko. Baten batek esan dezake, baina hemen dauka 0 bat, gure helburua da hemen 0 lortzea. Hemen dagoen 0 galtzen badugu, momentuz guri berdin zaigu. Etorkizunean ikasiko duzue truko gehiago eta azkarrago egin dezakezu. Baina momentuz berdin zaigu. Beraz, F3', hau da. Zein izango da gure urrengo lerroa. Matrize berriaren 3. lerroa. Nik lortu behar duana da, hau 0 bihurtzea. Eta berriz ere jolastu behar dut goikoarekin, kontuz. Ezin dut jolastu bigarren honekin. Jolastu ezakit bakarrik goikoarekin. Beraz, egingo duguna da, fijatzen bazaret, hemen daukagu bat, eta hemen daukagu bat, egiten badut, behekoa, ken goikoa, zuzenean lortu ezaket, hau da, egingo dut F3 ken F bat. Modu honetan izango da bat ken bat, da bekoa, ken goikoa 0 ken bat, zerbarkatu 0 ken bi, harin ez egiten 0 ken bi, eta hain bat ken bat. Eta kasualitatez, beste 0 bat agartuko zaigu hor. Beraz, hau, matrize hau bihurtuko da. Bat, bi, bat, bi bider bat ken bi da 0, bi bider bi lau ken bat iru, bi bider bat bi ken iru, minus bat, eta hemen behar izango dugu 0, minus bi eta 0. Hau da, daukagun matrize berria. Ze goratu matrize honen eina eta honen eina berdin izango dela, baina oraindik ez dauzkagu 3 hemen, bakarrik dauzkagu 2. Beraz, pausu bat gehiago eman beharko dugu, zenbaki hau 0 bihurtzeko hauek biak galdu gabe, eta hori izango da, oraintzi bertan ikusiko duguna. Hau da lortu duguna, hemetik atera duguna, beraz jartzen dugu F', F', eta F', eta hau da lortu nahi dugun berria. Eta horretarako egin behar duguna da, hau 0 bihurtzea. Vale. Goikoan, esan duguna, lehenengo lerroa blokeatzen zela. Kasu honetan, berriz ere blokeatzen da. Zenbakiak berdin mantetzen dira. Baina nola honetan, ja lortu dugun honetan 0 bat izatea, lerro honekin bukatu dugu, beraz, lerro hau baita ere blokeatzen dugu. 0, 3 eta minus bat. Beraz, hemen bi aldaketa egin ditugu, honetan bakarra egin behar dugu. Bakarrik egin behar dugu aldaketa honetan, hor 0 lortzeko. Eta hori begiratu behar ditugun zenbakiak, hau izango dira, minus bi eta 3. Galdera da, zer egin behar dut F'' eta F''aren artean, hau 0 bat bihurtzeko. Fijatzen bazarete, hau da, gure F'', hau da, hemen jarriko duguna, berria izango dena. Gure helburua honekin izango da. Alde batetik biderkatzen badut, hau 3rekin eta hau 2rekin lortzen dut izatea minus 6 eta 6. Beraz batzerakoan elkarra anulatuko dira, beraz izango da F', biderkatu behar dut 3rekin, pagatu 2rekin, bi aldiz F', gehi, 3 aldiz F'. Fijatzen bazarete, garen egiten da, bi aldiz bider 3, gehi 3 aldiz bider minus bi. Modu honetan, hau eta hau anulatuko dira. Orduan, orain berriz ere jarriko ditugu hemen behan geratzen eskigun zenbakiak. Eta hau da geratzen zaiguna, bi aldiz bigarren hilara, bi bider 0, gehi 3 aldiz hirugarren hilara, 3 bider 0, hau da lehenengo elementua. Bigarren elementua lortzeko izango da, justamen egin dugun berdina, eta 3. elementua lortzeko da, bi aldiz bigarren hilara, bi bider minus bat, gehi 3 aldiz 3. hilarako azken elementua, 3 bider 0. Hau izango da, bi bider 0, gehi 3 bider 0, 0. Beraz, hau da lortzen duguna, ja lortu dugu triangelu honetan 0ak egotea. Eta behin hau daukagunean, ja orain kalkulatu dezakegu zein den matriz honen eina. Zelan ikusten da hori? Oso erraz. Hartu behar dugu, kasu honetan karratua denez, hilarak, lerroak edo zutabeak, berdin du. Eta begiratu behar dugu, ea, zenbatetan gutxienez dagoen elementu bat 0 ez dena. Hemen badago elementu bat 0 ez dena? Bai, beraz, bat. Hemen badago elementu bat 0 ez dena? Bai, beraz, bi. Hemen baldago elementuren bat 0 ez daukana? Bai, beraz, 3. Bat, bi eta 3. Beraz, A matrizearen eina 3 izango da. Hurrengo bideotan ikusiko ditugu aukeraz berdinak.